garai batez, emeretzigarren mende bukaeran, hementxe euskera hitzeitan zen. Ondoren dana galdu zen. Eta, bueno, hortik naparte oso herri berezia baita. Madriltar jendeak nola asko, hementxe nola zaude. Orduan hementxe dana galdu zen. Baina gaurko egunean oso interesgarri da gauza zeatik gen. Gaurko egunean, 40 urteko mutil neskak hortiken azpira, danak badakile euskeraz, danak. Eskerrik, bai, ikastorek. Eta zuek bezala, nola antolatzen duten izparriek eta gauzak, bueno, hortan daukegu bentaja. Gero eta gehiago, hori beharrezko gauza da. Inork araban ez daki nun dagoen hartzinean, bintuzatu ez da. Eta hori bezala dana gertatzen da. Orduan, derri horrez, indarrein behar dugu. Eta zizkemizkako udaletxetan da, hori utzi behar dugu. Eta lagundu euskarari zegatiken, nahiko zigortuta egonda urtiak eta urtiak. Franco garaien, diktadura garaien, bueno, dana zegoen, beldurrez, hitz egiteko eta erozen gauza euskaraz egiteko, osea, beti beldurrekin, ez da? Eta, bueno, behar dugu bultzatu, eta zuek badezute eskuan, erramintak, tresnak, hori azaltzeko, behar dugu euskera, osea, orduan laguntzak behar dire eman, eta udaletxen, gure zergak, horiek hartzen dituzte, eta zer egiten dute horiekin, diru horiekin, berek nahi demenak, eta ez. Badare gauzak garrantzitsunak, eta nahi ezako euskara da. Gure kultura, gure astarrenak, gure zainak, hortxe daude. Amabilen, maizoko amabilen ez hemen izango da besta. Besta, bueno, antolatuta dago, badaudein beste museuak eta, bueno, antolatzaileak, ez da. Besta bat edarra, eskerrik gaurko unean umeak euskeraz bizi dilako. Eta, bueno, hortako behar dugu elkartasun hori. Eta ama bien izango da.